Neurozientzietarako egun berezia da gaurkoa. Izan ere, Atxukarro Back Center for Neuroscience-ek instalazio berriak inauguratu ditu Leioan, EHUko kampusean. Inaugurazio ekitaldian, hainbat pertsona bertaratu dira. Horien artean, Kristina Uriarte Hezkuntza Sailburua, Carlos Matute Atxukarro Zentroko Zientzia Zuzendaria, Nekane Balluerka EHUko errektorea eta Mare Carmen Urbieta Leioako alkatea. Burmuinaren ezagutzan aurrera pausuak ematea ezinbestekoa da. Horregatik Atxukarron aurrera eramango den ikerketa oso inportantea izango da. Zelulak glilialen ikerketaz arduratzen da Atxukarro. Neuronen lana zelulak glilialei esker egiten da. Hauek nerbiounaren zelulak dira eta bizitzeko euskarri dira neuronentzat, hornituz eta horren ingurunea babestuz. Nerbiosistema funtzionamendua erregulatzeaz arduratzen dira. Ikerguneak Nikolas Atxukarro medikoaren izen hartu du, bada bere ekarpenak neurozientzian aurrera pausu handiak eman zituen. Ongi etorriak eta mila esker, bihotxet, gurekin gaur hemen egoteko egin duzuen ahal eginagatik. Bai Urkulluk bai Matutek adierazi dutenez, neurozientzien alorrean Atxukarro erreferentea izatea dute helburu. Horretarako, instituzioen arteko lana ezinbestekoa izan da. Baita Bizkaiko Parke Zientifikoa eta Teknologikoko langileena ere. Atxukarro proiektua finkatu da eta egoitza berri honen bidez etorkizun sendoa irekitzen du bikaintasun ikerketa zentroentzat. Parke zientifiko hau duela urte bat ireki genuen eta gaur adierazten dugu bizirik dirauela. Gune hau unibertsitatearen eta gobernuaren arteko lankidetzaren adibide on bat da. Lankidetza horrek unibertsitatetik datozen giza baliabideen eta diru baliabideen erabilera bateratzeko eta hobetzeko aukera ematen digu. Euskal Herriko Unibertsitateak eta Eusko Jaurlaritzak helburu bera dute, gizarte oparoago eta jantziago bat lortzea. Inolako zalantzarik ez dut, helburuak elkartuta bidaia batera egingo dugu. Eta bidaia horren mugarrietako bat ikergune hau da. Bidaia honetan indar guztiak jarriko dituzte inplikatutako agente guztiek. Erronka zientifikoaren aldeginez beti ere. Matutek adierazi bezala, Zientzia arremedium, ezagutu sendatzeko.